Kaixo, ongietorriak, gaurko bideo hontan paralelogramoak aztertuko ditugu. Definizioak jartzen duen bezala, paralelogramoak laukiak dira. Hemen dauzkazun poligono hauek laukiak dira. Baina aurrez aurreko aldeak paraleloak eta berdinak dituzten laukiak dira. Hemen ezkerretara dauzkagu taula betetzeko osagai guztiak. Lehenik eta behin, hemen ikusten dituzun lau baldintza hauek jarriko ditugu taulan. Paralelogramo batzuk izango dituzte lau aldeak berdinak eta lau angeluak zuzenak. Beste batzuk izango dituzte aldeak binaka berdinak eta lau angeluak zuzenak. Beste batzuk ordea izango dituzte lau aldeak berdinak eta angeluak binaka berdinak. Eta azkenik, beste paralelogramo batzuk izango dituzte aldeak binaka berdinak eta angeluak binaka berdinak. Ea ba, sailka ditzagun orain figurak, poligonoak. Hoietatik, zeinek ote dauzka lau aldeak berdinak eta lau angeluak zuzenak. Bai, noski, konturatu zara. Hemengo figura gorri honek. Goazen bigarrenera. Aldeak binaka berdinak eta lau angeluak zuzenak. Ba, hemengo honek, zeren alde hau eta alde hau berdinak dira, beste hau eta beste hau ere berdinak dira, eta lau angeluak angelu zuzenak dira. Gatozen hirugarren baldintzara. Lau aldeak berdinak eta angeluak binaka berdinak. Bai, horixe, honek dauzka lau aldeak berdinak. Bat, bi, hiru eta lau alde berdinak. Eta angeluak binaka berdinak. Hemengo angelu hau eta angelu hau berdinak dira, eta angelu hau ere berdinak dira. Eraman dezagun bere lekura. Eta azkenik, gelditzen zaigu, aldeak binaka berdinak eta angeluak binaka berdinak diren paralelogramoak. Alde hau eta alde hau berdinak dira, beste hau eta beste hau ere bai, eta osatzen dituzten angeluak ere binaka berdinak dira. Zeren angelu hau eta hau berdinak dira, eta hemengo hau eta beste hau ere bai, binaka berdinak. Eraman dezagun bere lekura. Bakar-bakarrik izenak jartzea falta zizkigu. Lau aldeak berdinak eta lau angeluak zuzenak dituzten paralelogramoak karratuak dira. Aldeak
binaka berdinak eta lau angeluak zuzenak diren paralelogramoak lauki zuzenak dira. Lau aldeak berdinak eta angeluak binaka berdinak dituzten paralelogramoak erronboak dira. Eta aldiz, aldeak binaka berdinak eta angeluak binaka berdinak dituzten paralelogramoak erronboideak dira. Hementxe daukazu ba, taula osatuta. Hurrengora arte. Agur.